Eruditza zaite ETV telebista generalista bat den neurrian eta euskerazko kate publiko bakarra den neurrian, batez ere ETV bati programazioa falta zaiola. Iruditza zait gure eskaintza murritzegia dela eta eskaintza hori ugaldu inbarko litzatekeela, eskaintza anitzagoa inbarko genukela, bai tematikari dagokionez, bai programa estiloari dagokionez, baita hartzailea desberdinari zuzenduriko eskaintza ugalduko nukela, ez? Badakit, aurrekontu arazoa daudela, badakit zein egoera ekonomikotan gauden, baina uste dut gabezia horietaz kontziente izan beharko genukeela. Orokorrean ere, iruditza zait, telebista publikoak ere beharko lukela beste kudeaketa eredu bat, iruditza zait, falta zaiola, esango nuke, hor badago ikusentzunezkoen kontseiluen eredua, Europa mailan zenbaitetan funtzionatzen duena, eta kasu honetan ere kontrol politiko estuegia dagoela, talde horretatik ere, iruditza zait, telebista publiko gisa beharko lukela beste funtzionamendu eta beste kudeaketa eredu bat.